Iepa, txaldeon. Iepa, txaldeon. Zen bauz? Ondo, ondo. Erki zaudete horre, Bai. Bueno, ni Mikel, zuek? Ni Josu. Josu, urte askotako. Bai. Iago ba. Iago ba, urte askotako. Zertzate, familikoa? Bai, anaiak ezate. Anaiak ezate. Bai, bai. Hala, egutzi ziren. Zin da zarrena? Uri. Zu zarrena, zu gaztena. Ni gaztena. Ez du motena. Mejoran etorregia. Eta pixka, bazarra jekuset bilabir ezan nahula. Bai. Zesan nahi du bilabir? Lehen otarte o etarte zan, etarte zagan izena. Bai. Eta dana inguruan otia ozeola, eta jendia esatezo, nutzio eta, ba, bilau inbiar da, azkenean, bilau inbiar. Gok deba nabil programaiten, eta ibiltzen da ibiltzen da galdu iniz pixkat. Ba, estrangeirera junaiz. Pixkat urruti da, zerri. Ba, ez dakit nun nahun ziur. Hau elorri jauzua. Elorri jauzua da. Bai. Debako hauzua da. Zatez, bai baino hori ez ezan altu, eh? Ojo, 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 konflikto diplomatikoa dauka. Ba, diplomatikoa baino gehiago igual. Izatez baino ez. Izatez, pertenentziz. A, pertenentziz bai da, bai da. Izakeraz da sentimenduz. Ez da. Ez, ez, ez. Adios, republika independentia. Bai, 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 bai. Oso independentia. Bai, nahiko harri gertu zaigu horrek. Berez debako terren oitei baino, etxiak kaminua berri hor beti Zumeira erten behar. Ai, ba, beti Zumeira. Da, de hecho, eskolan Zumeira nibili ginen. Abai, eh? Bai, da, komuni jubere Zumeira ingen egin. Adios. Urduan, debakin zer ikusi gutxi dakazue? Batez, itiarekin pixka. Itiarekin pixka. Itiarekin pixka. Da, salida danak Zumeira. Salida guzti Zumeira. Bizimo ba, Zumeira. Ez que bertago, batez. Bai, derri hor da. Hor goian mendibiria da. Hoi mozkortutakoan bakarrik. Deba, ni puesto pago bakarrik, tío. Horti galdera. Bai, egin mantendu inber. Karo. Horxe, gana, pasan izela itxasuko ez esan da flitxare, baita. Bai. Parte ontako izango azta, ba? Bai, bai, hori ere gehiena, itziar deba horrena izangoek. Karo, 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 karo. Kaloiak, Zumeiak amatezki. Ah, mire, karo, kiru zira dira Zumeiak. Jogo de tronozta dianak, Zumeira. Horre, soltatzeu dirua, horra, bestien kontura, irabazila. Joe, hemen, hemen, egi asko, destapatzen egia, ojo, zea. Bilea bihar, baino gauza asko biletu jo hemen. Mutilak, hemen txe, izketan ikala, hor barrokoak soinu ikendu, eta zer askazu, behiak hemen? Bai, batzu batzu, behi batzuk. Ah, behi batzu askazu hemen, eh? Beti izan dituzue behiak etxeneo. Realeko ekipua, zon hemen gara ebaten. Ojo, atzizto, txo, realeko ekipua? Realeko ekipua. Eta zehati? Izeko amorro gozan, realista, kompletua, eta behi ere hartu izkien, zean izenek, jugadorien. Realeko izenek. Lopezu farteta, bat ziren. Ai, ba dios! Bai, liga ateazun nien reala azkeneko aldiz, eta txampaine ematen da, hemen izan, gana guai, eta tane, bai, bai. Guaino ez du irabazten da. Eten txampaina. Azpaldi, moskortu behaz, gau. Oin bukia, dira. Paraje harra, azkazu hemen, bila biharren, eh? Hor behar, azko ze, bizta politiago da, bai, bai, bai. Bizta baldo. Bai, bai, bai. Pasen da, bila biharreko besta. Bueno, hostia, hau da, paisajia, eh? Gutzako politena. Bai, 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 bai. Hemen dana, Gipuzko zu ikustean. Bai. Hemen udaran gintoni horretekin, erkiotek. Jo, udaran negune, bai, igual, eh? Importante gintoni gaek. Hai, ez, hortik azita ze ikusten da, hor? Ba, anatzean ernillo eta. Pago eta. Pago eta. Gio, izarraitz. Izarraitz, bai, eh? Handut. Handut. Da. Tego, ja, frontera. Hoi da. Deba. Frontera? Bai, han frontera zu. Frontera. Gaur, txea, gio, Andria bilautakoan hasi ginen deba juten. Adios, Andria zerria? Nik debakoa. Ni lasturkoa. Piskaturro, gau ninen. Esportxe. Nintxe, haze deskubrimentu giten egin gaur, nintxe. Ah, barroa. Bila biarren. Ta bizin dut nintxe zegoen. Deban? Eskerrek. Ta ez dut nintxe zinaten. Zautzen. Andria zautzen ez dut esantzizunean debako asuntoa? Bueno, pentsa honen, perfecta egitzio. Bestean ona baldin bau da hori, admituko zio. Oio, pasatzea bada. Pasatzea bada, oinen ni pentsatzen ara ematia. Karo, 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 azkenean jo sorpresa eta guztia. Bai, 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 hori egitzin, letra txikitzen jartzen. Karo, letra txikitzen, letzin behar lanak, karo. Ebaita gaina zautzen juergan ez zeleten. Amitian e justu, justu. Eta, bueno, deban gio zen muz. Zezango jo baki, ara, konbertitzen eta. Karo, horrek, eta, abez esatezun, debako guztiak egituzten. Ja, kotxe blindauta imerko eskin. Gauza bat, hemen txen ni onduan hau pixkat, guen arte, fijatu, nahiz mandala hori hori bat, baina, hemen da hon, inventu hau eo zer da, esatamente. Hori, gazta, gazta prentzatzekoa. Gazta prentzatzekoa? Adio, ez da zekoa, ikusinek, apatau. Aitean inventuek. Aitean inventua. Ba, eta nola funtzionetzen guenek? Hori, palanka. Mekorota dereitek. Ai, ba.
pixu egin. Ah, bai, eta zer da, gazta zanpatzeko. Bai, da. Prensatzeko. Ojo, akristo, haitxak gaztak eta egiten ditu. Bai, afizioz. Afizioz. Bai, erdi ganei, jede, bai, arekin da gota nojan. Nego zien jarra zeate, eh? Bai. Bona pixu izango duzta, eh? Hoi flixu tiek garritako izango, eh? Bai, hau, zerko, zo flixu gozaki, bai, bai. Zeiko, zumeiko eitxiarko, hau, mutriko. Azko nio jendik ezagur, flixu zertako balik, bai, bentxe, guran ganean, gazta egeko, gazta barrun dago zartuta? Hor, bai, nahaldi mazu batea eta buelta manda berriz harriko. Ah, bale, molestio ondila behintzat ezan ima. A ber, harriki utzi genzo, ze pixu daten ikusteko. Ostia, me cago en bien, vale. Ve, pisú a vaca, ¿eh? Joder, no sé, ¿cómo? Vale, yo para locar en la calle, ¿no? Joder, me cago en bien. Yo, que hasta jate con su frito, ¿verdad, men? Que Goizian indakoa iluntzarte, guztiak, eta iluntzien bestia. Hala, basta, etxe indakoa nola teatzen da. Hini, entxule honaka, eh? Proba nola lehek. Zuek probatzen mazuen, nire esatzen jangat. Karriko, jo. Komen izan pixka jatia. Eldu pixka, bai. Ikusi izi gazta garra, nimentxe, etxe indakoa. Aire. Karriko. Epa, hotxe, jarria. Bai. Amen, amen. Hombre, oi, me kauen, soz. Hase kategoria. Mirindako eskorra, mentxe. Eta, zera, txokolatik ezatako, eh? Ba, txokolatia una eta nego. Bai. Hola, xe. Hau zen, bai. Zer, zan, txokolatik. Bai, zari gaso. Hau ina una nazi jen izate. Kagula jarri da. Zap, hoi da. Nemre dira, zan. Bo mutilak, uren gana jak. Eskarrik aso, amenetik. Holako harrarik jatik eta hemen, xe. E, musu hundi bat. Debako bila bihar meko manu. Opa! Ondo hazien, nahondo bukatuko dugu. Hemen txai, bila bihar basarretik eta... Dejan behizela. Bueno... Posten ez asko zautziaz, eh? Uran ganaiak, Elorri jauzokuak, Bilabier baserrekuak. Bilauinber, azkenin biletutakoan, Jason Paraizua, eh? Azetokia, azebistak. Hemen ikaurrea, hau ikusitakio, youtuberrak, Andorra jomearrian, Bilabier baserria, jongoia. Bueno, ikusi deu, polemika ikizta egon, debarrak egin da ez dakize, eta batek handria eta ez dakize, baina hemen norbatek bideguan esan du, Zumaiako flitxa, Elorri jadala. Ojo, kristo, polemika hemen datorta. Zumaiarrak goxuak daude, hau entzun dagio. Juego de Tronos seria intzan Zumaian duela denbora bat eta hemen txedaukau pixka bat Zumaiaren moskeoan undikazten dan. Zergatik esatuten Zumaiak azaldu behartzula baino azaltzezan bakarra hausezan. Hainbeste zea Photoshop eta Kristuak egin azkenian Zumaia etzan ikusten. Baina, hau ikusetagio guk fijatu geha eta Elorria uzua azalten da Juego de Tronosen. Ikusi bestela gure dokumento iniditua. Hortxe daukau, kalesi baino argazki jaunditu ezkeo ikusi zein dauden hemen goien txokolatia eta gazta jaten. Eskerrik asko dute.